Gabon, aipatutako datuek eragina dute apurka bizimoduaren garestitzean, izan ere energiaren kostuek eta elikagaiek bultzatu dute gorantz inflazioa azken 12 hilabeteetan. Gauzak horrela, Niko Kuenka ekonomistari galdetu diogu gurean, ea nolako eragina izango duen honek bizitzaren antolaketan entzun. Ikusi beharko da, Espainiako gobernuak noiz arte utziko dien neurri horiei. Berez, neurriak onartuta daude abenduaren 31 arte, bete aipatzen da gauza bera datorren urtean hauteskunde datoz, hauteskunde urtea da, beraz imaginatzen mantenduko dituztela. Neurri horiek kentzen dituzten heinean inflazioa berrigoko da. Bai espero da inflazioa moteltzea, nik uste dut gailurra hori pasatu dugula, zertxo bait moteltzea, eta gobernuak hartutako neurri horiek mantentzen direnean bajuago gongo da. Inflazio datuak izan dituzte hizpide Bizkaiko metaleko mahai negoziatzailean ere, soldata kapeiaren igoeraren arabera erregulatu nahi baitute sindikatuek. Patronalak eta langileen ordezkariek Bizkaiko metalaren hitzarmenaren negoziazio mahaian 17. bilera egin zuten atzo, baina ez zuten akordiorik lortu. Beraz duela egun batzuk iragarritako greba asteari ekingo diote azaroaren 28tik abenduaren 2. Komisiones Obrerasek, Labek eta UGTek ohar bateratu batean adierazi dute. Atzoko bilera ez ondo joan. Bai delegia feben urduri ikusi genuela, eskatu zigun greba egun horiek ez egitea. Guk esan genion greba egun horiek ez egiteko zekiten zer egin behar zuten, baina esaten dute akordiorako prest daudela hitzekin, baina gero ez dute zer egiten akordio hori lortzeko. Mugimendu txikien genitun, ikustarazteko konpromisoa daukegula hitzarmen bat sinatzeko. Dago patronala mantentzen ez baldin badu eta aztertu erregresiboak entzen ez baldin baditu, ez dugula hortik berako ez erresinatuko. Grebarako deialdia egin du elak ere sektore berean, baina alde bakarretik atzoko bilera sindikatuak ohar batean azaldu duenez, patronalak beste aukera bat galdu du negoziazioan. Taki sorprendentea da, pixkat bai, beraiek hartu zituen anitza esan zuten. Guk aurreko bileran planteatu genuena planteatzen du, ezer berririk gabe. 2023ko Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen aurrekontu proiektua negoziatzeko bigarren bilera erroldari ekin dio gaur Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak. Oposizioko taldeekin aurreneko txandak hurrenkera berean egin dira batzarrak. Bilduko ordezkariak hartu ditu lehenengo, Elkarrekin Podemos gero eta PP Ciudadanos taldeko kideak azkenik. Aurreneko erroldaren ostean Azpiazu baikor agertu zen eta 3 talde parlamentarioekiko batek ere ez duela marragorririk jarri balizko akordio batera iristeko nabarmendu zuen. Hizketan asterako sailburuak argi eta garbi esana zuen proposamena kontuan hartu bai, baina egiturazko aldaketarik ez dutela egingo. Aurrekontuei buruzko bigarren bilera erroldaren ostean Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak azaldu du ezegonkortasun egoeran ez dela komeni fiskalitateari eta antzeko gaiei aurre egitea. Joan den astean eman zizkiguten dokumentuak aztertu ondoren egin ditugu. Gure dokumentuak funtsezko 2 elementuk definitzen dituzte: koherentzia eta ekonomia eta eskumenen bideragarritasuna. Kasu batzuetan, konpromiso bera eskaini diegu taldei eremu bereko jarduerak eskatu baituzte. Adibide bat jartzearen, fiskalitatea aipa dezaket, 3 adierazi diegu konpromisoa hartu dugula 23an lurralde historikoetako erakunde eskudunekin batera 2014an eta 2018an onartutako erreformen emaitzak berriz usteko prozesua abian jartziko. Emaitzak Euskal Autonomia Erkidegoan ezarritako harreman organoetan partekatuz. Atzo Polonia ekialdean Ukrainiako mugatik gertu jauzitako misilak eragindako nahasmenaren ondoren tentsioa nabarmen jaitsi da. NATOren eta Poloniaren adierazpenek ere lagundu dute. Horretan izan ere NATOk iradoki du litekena dela gertaturikoa Ukrainiako aire defentsak eragin izana eta Poloniak bere aldetik esan du ez duela beharrezko jotzen Aliantza Atlantikoaren 4. artikulua aplikatzea une honetan.
plaza akademiko bat burujabetzaren inguruko analisiari horixe eskaintzeko asmoz egingo dute bihar Subiranotasuna aztergai izeneko kongresua Bilboko Burtsan egingo dute goizeko 9:30 aurrera Euskal Herriko Unibertsitateko Subiranotasuna Europako herrietan masterrak eta parte hartuz eta baita ere nor ikerketa taldeek. Antolatzaileen hitzetan xedea da, gizartean badagoen eztabaida baten inguruan gogoeta egiteko gune eta abagune bat izatea. Eta helburua da alde batetik, burujabetzaren gaiari leku edo espazio akademiko bat eskaintzea, ez? Bigarrenik, subiranotasunaren izaera konplexua ere aztertu nahi du, ez? Zer da subiranotasun feminista, zer da burujabetza energetikoa, eta barez. Eta azken helburua izango litzateke, hau guztia batez ere euskaraz egin nahi dugu, euskaraz aztertu nahi dugu, doktorego programetan eta batez ere masterretan euskarak daukan pisu eskasa eta horri ere buelta eman nahi diogu. Eta kulturan bide horri bat marrazteko elkartu eta iparrorratza hautsi horrela ekin zioten lanari Unai Iturriagak, Arkaitz Kanok eta Joseba Larretxek. Hain zuzen ere, abuztura horretan topatu baitzuten Ni ez naiz Mikel Laboa komikiari heltzeko abia puntua. Badakigu Mikelen figura barka ezina dela, ez dago denen gustu egiteri bakoitza bat oka bere Mikel Laboa, baina uste dut hemen islatzen saiatu garen Mikel Laboa guzti ona ere izan daitekela. Eta hemen agertzen den Mikel Laboa ez zegoela kontatu. Egunak utzi digun berriekin hasi baino lehen, Hamaika Telebistak Nafarroan Geroa Baiko parlamentaria den Maria Solana elkarrizketatu du. Irulegiko aurkikuntzak euskararen estatusean aldaketak ekarri ote ditzakeen edota datozen hauteskundei begira Uxue Barkos edo Joseba Asironen itzulera aurreikusten ote duten galdetu diogu. Erdizko meategiaren gatazka suhiltzaileen protestak edota autogobernuaren inguruan mintzatu da ere Solana. Gaur gaueko 9:00 elkarrizketa osoa ikusteko aukera izango duzu hemen Hamaika Telebistan, hementxe aurrerapen bat. Nik izan ditut liskarra handia gobernu honekin eta gobernu honetako sozialisten artean dauden hainbat personakin. Eta ez zait gustatzen egin duten politika zentzu horretan. Alde bakarrekotasunez gehiegitan jokatu dutela salatu izan dugu eta ez dutela ongi edo behar bezala ulertu zer den koalizio gobernu bat. Alternantzia hori ez legoke gaizki. Barkosen gobernu batetik gatoz eta Barkosen gobernu batera joan behar dugula konbentzituta gaude. Nahi baldin badugu eta horretan tematuta gaude eta jarraituko dugu saiatzen euskarak egun Nafarroan duen estatusa aldatu, justo orain Irulegiko esku horri balioa kendu nahi dioten horiek emandako argudioak baliatuko dituzte eragozpenak eta justo estatus hori aldatzearen kontra agertuko direnak, ez? Posible ote den itzultzea Asiron, bueno, horretan guk ez daukagu zalantzarik. Gauden egoeran egonda, Geroa Bain gure apustua da ahalik eta indar gehienekin, ere babestea Iruñerako gobernu aurrerakoi bat. Zeinen importantea den autogobernu sendo bat edukitzea guk erabaki ahal izateko gure etorkizuna. Eta Madrildik ahalik eta independientenen izateko. Eta estatuko gobernuangandik ahalik eta independentzia gehien eduki ahal izateko. Nafarroak erakutsi duelako eman ditugula aurrera pauso handiagoak estatuak baino. Eta gero dator estatua gu geldiaraztera zesta poñita. Beraiek atzerago gelditzea. Baldin badaukagu eskumena, egin behar dugu erabili. Ez baldin badaukagu, egin behar dugu aldarrikatu. Nafar jendartearen onura bilatze aldera.
Bizkaiko metalgintzan patronalaren eta sindikatuen artean egindako 17. bileran ez dira akordio batera iritsi. Hortaz, hilaren bukaerarako deitutako astebeteko grebarekin aurrera jarraituko dute. Bizkaiko metalgintzak akordiorik gabe jarraitzen du. 17. bileran ez ziren urratsak eman lan hitzarmenaren korapioa askatze aldera. Esaten dute akordiorako prest daudela hitzekin, baina gero ez dute zer egiten akordio hori lortzeko. Bizkaiko metalgintzako plataformak 2 mugimendu egin zituen euren eskaeretan. Amiantoko batzordea osatzea aldarrikapenetik kentzea, osalanen esku baitago batetik, eta eteten kontratu eskaera mugatzea bestetik. Patronalaren teiatuan dago pelota. Hala ere, horretaz gain, gu mugimendu txiki horiek egin ditugu, baina desblokatzeko asmoarekin. Ikusi beharko dugu patronal zotza egiten duen ere. Hemen ustez aldiz aldaketa horiek irigarriak dira. Hala, proposamen berririk ez zuen aurkeztu eta sindikatuei eskatu zien euren eskaerak mugatzeko. Hortik aurrean, patronalak zer egiten da trampa. Bukatzo zan genion, patronalak izan da mugimenduak egiten da dela. Mugimenduak dira taktikoak, oso txikiak, soldatetan bakarrik, eta soldatak orain planteatzen da dena patronalak, oso urruti dauz baielak eta bai beste sindikatuek eskatzen da benetik. Sindikatuek nabarmendute berriro euren eskaerak gutxienekoak direla, hau da, kapiaren arabera soldatak erregularizatzea. Sindikatuak nik uste dut nahiko egin dugula. Nik uste dut eskatzen duguna, eta guk elantik eskatzen duguna urriak amaretzian, sektoreak merezi da bena dela. FEBEMen barruan erabakitzen duten enpresek etekinak eukitzea, eta kontraz eskatzea langilei lanera joatea, baina bere erosahalmena bermatu barik. Egoera horrela sindikatuek 5 eguneko grebaldiari eutzi diote. Bien bitartean sindikatuen santaia salatu du patronalak eta greben efizientzia zalantzan jarri du. Deklarazio horiek egiteko patronala urduri dago. Greba egunak itzelak izan dira, jarraipen handiarekin, eta horrexegatik dago urduri, guk argi daukagu greba egunak ez dirala goxoak inorentzat, langilontzat ere, baina beharrezkoa direnean, beharrezkoa dire, eta zentzu horretan, gure greba deialdia, 5 egunen horien greba deialdia, mantentzen da. Santaia egiten ari garela, grebekin, guk gogoratu nahi dioguna FEBEMi da, greba eskubide bat dela. Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean enpresak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan zituela enpresak eta hori medio 2009 behargin kaleratzea erabaki du zuzendaritzak. Sindikatuek adierazi dute gogaituta daudela etorkizuna etengabe mehatxatuta ikusten dutelako. Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean enpresako kontseilari ordezkariak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan dituela gamesak. Hala 2009 behargin kaleratzea erabaki dute. Egoera horrela sindikatuek adierazi dute etorkizuna etengabe mehatxatuta ikusterekin gogaituta daudela. Jasaten ari garen kaleraketa guztiak urtero eta ja aski da, esan behar dugu argi eta garbi eta ozen, eta enplegua bermatu behar dugula eta Siemens Energy erosi gaitu eta etorriko da eta kaleraketa gehiago egongo direla esan digu eta aski dela pentsatzen dugu eta nahikoa dela. Asteartean, Sarriguren plantaren atarian egindako mobilizazioan zuzendaritzari benetako enplegu bermea eskatu zioten. Izan ere, salatu dutenez, konpainiak muzin egiten die egonkortasuna lortzeko eskariei. Ez gaude pres horrelakorik onartzeko, batetik uste dugulako ezin ditugula guk pairatu beraien kudeak eta arazoak. Eta bestetik ikusten dugulako hemen gure egunerokoan lankargak izugarriak diela. Era berean, Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari implikazio handiagoa eskatu diete. Bai Siemens Gamesari esan nahi diogu eta baita ere Nafarroako gobernuari. Ze hemen uste dugu Nafarroako gobernuak ez da ari dela bermatzen mengo lanpostu pila bat, dira lanpostu zuzenak eta ez hain zuzenak, jendea oso nekatua dago. Eta Araban sindikatuek salatu dutenez, Arabako metalgintzaren grebetan
Protestetan parte hartu zuten langileak isun ekonomikoak jasotzen hasi dira. Maiatzean eta ekainean antolatutako elkarretaratzeetan eta grebetan parte hartu zuten hainbat langileek. Zigor ekonomikoak jasotzen hasi direla iragarri dute. Sindikatuek eskatu dute ezarritako isun guztiak etetea eta izapidetzen ari diren zehazpen guztiak geldiaraztea. Argi eta garbi uzten, onartezina dela Eusko Jaurlaritzak eta ertzaintzak grebetara ekarri izan duen jarrera, bortitzkeriz beteriko jarrera bat dela, eta beti langile tokatzen zaigula, ezta? Egoera hau nolabait. Ikusten ari gara ere, ez Arabako metalean bakarrik, baizik eta Bizkaiko metalean besteak beste edo beste sektore batzuetan, langileen aurkako poliziaren oldarraldia izaten ari dela benetan larria. Eta hori dela eta exigitzen diegu Eusko Jaurlaritzari, bertan bera utzi ditzala martxan dauden espediente guztiak, dagoeneko jarri diren isun guzti horiek ere bertan bera utzi ditzala, eta langilei gure eskubideen defentsan utzi gaitzatela piketeak eta beste formula eraginkorrak eta gainera legitimoak eta legalak erabiltzen. Ela, Lab eta Esteila sindikatuek elkarretaratzea egin dute asteazken honetan Lakuako gobernuaren Donostiako egoitza aurrean. Hezkuntza lege aurreproiektuarekiko desadostasuna adierazi nahi dute. Hezkuntza legean sare publiko bakar euskaldun eta propiorako bidea jorratzea eskatu dute. Es el momento de decirlo en voz alta y de interpelar a las fuerzas políticas para exigirles que cambien por completo el rumbo que tiene la Ley de Educación del País Vasco. No a esta ley. El Departamento de Educación viene adoptando desde hace años medidas de apoyo permanente a la red privada. Con la escuela pública en la boca, pero con la escuela privada en la mente, los miembros del gobierno están poniendo la escuela pública en vías de desmantelamiento progresivo. Ahora la nueva Ley de Educación pretende, a través del denominado Servicio Vasco de Educación, igualar la escuela pública y la privada. Desdeña garantizar el crecimiento de la pública y, en consecuencia, consolida el sistema dual con la segregación que ello conlleva. Es una trampa. Urriko inflazio datuak aztertu ditu sakonean Niko Cuenca ekonomilariak. Azpiko inflazioa zer den eta zergatik den garrantzitsua honi begiratzea ere nabarmendu du. Entzun. Eta hori motetzen hasi da, igaz dagoeneko inflazio tasa handiak zirelako. Horregatik ematen du moteltzen dela. Horreko ez esan nahi, prezioak jaisten direnik inundik inora. Eta kezkatzeko datu bat, oinarrizko elikagaiak hartzen baditugu, badira 25 oinarrizko elikagai, 14 baino gehiago igo direnak, hau da, inflazioaren bikoitza igo direnak. Beraz, nik egingo nuke inflazioaren bigarren irakurketa bat. Bestaldetik Eudelek laguntza emango die udalei enplegu publikoak egonkortzeko. Elkarteko udaletan 3.467 plaza eskainiko dituzte. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako 234 tokiko erakundeetan. Foru aldundiekin lankidetzan, baterako prozesuak koordinatuko ditu Araba, Bizkai eta Gipuzkoako udalen elkarteak. Eudel elkarteak batzar orokorra egin du gaur Laudion eta topaketa hori tokiko agintaldi honetako azkenoiko bilera izan da. 2023ko maiatzean urrengo udal hauteskundeekin amaituko baita agintaldi hori. Eudel elkarteko buru eta Gasteizko alkate Gorka Urtaranek gidatu du batzar azkenekoz eta hitzarte nagusia 2023ko lehentasunezko jarduera ildoak aurkeztu ditu. Euskal udalgintza bultzatzea eta laguntzea dute ardatz lehentasun horiek.
Eta energiaren arloan Statkraft enpresak batzar irekia egingo du Aramaioko kulturetxean arratsalde honetan. Inguruan eraiki asmo duen parke eolikoaren nondik norakoak azaltzeko. Udane Arbeok emango dizkigu xehetasun guztiak. Bolo-bolo dabiltza Statkraft enpresak Araban eta Gipuzkoan eraiki nahi dituen proiektu eolikoak. Batzuek kezka agertu dute mendiek asken nahi dituztela azalduz. Beste batzuek energia berriztagarria ekiteko ordua dela diote. Onurak kalteak baino handiagoak direlakoan. Eta kontsumitzari uztenez badiogu nolabait energia behar dugulako. Momentu honetan eztabaida pil-pilean da. Urriaren 11an Statkraft enpresak Azpeitian aurkeztu zuen udalarekin batera Piaspe proiektua. Bertan azaldu zutenez, Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean 5 aerosorgailu ezarri nahi dira. 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dutenak. Proiektu horren harira, Zestoako alkateak desadostasuna eta kezka adierazi zituen iragan astean. Hemen 3 herri gaude, herri bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta guk hor hainbat gauza ikertu ditugu, bestea eremu hortara material guzti hori garraiatzeko bideo guztia Zestoako lurretan dago, eta enpresak Azpeitiko batzarren esandakoan oinarrituta guk indako ikerketen arabera ez gea ondorio berdinetara iritsi, orduan esan gendu momentu honetan guk eskuartean ditugun datuak edukita oin, hau da 2022ko azaroan guk proiektu hori ezin dugula babestu. Dena den energia krisi betean gaudela ikusita eta aurretik duguna ikusita, gu aztertzeko prest gaude, hori hasieratik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala. Une honetan Statkraft enpresak aurretiazko baimen administratiboa jada eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, eta hurrengo pausoa ingurumen sailari dagokio, hori onartzea edo baztertzea. Hori behin onartuko balitz azterketak egiten hasiko lirateke, proiektuaren inguruan gehiago ikertuz. Bestalde Aramaio eta Eskoriatza artean eraiki nahi duten bigarren parke eolikoari dagokionez, asteazken honetan aurkeztuko du Statkraft enpresak Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko helburuarekin. Urtebete igaro da Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena jaso zuenetik. Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuak azaldu duenez, jasotako herentzia kudeatzea ez da samurra izan, baina Jaurlaritza pozik dago egindako bidearekin. Hain zuzen, PP eta Ciudadanos taldeak eskatuta gerraldia egin du Eusko Legebiltzarreko Giza Eskubideen Batzordean. Hainbat datu esanguratsu eman ditu Artolazabalek, jakinarazi duenez, Eusko Jaurlaritza atzera botatzen ari da zigorra Araba, Bizkai eta Gipuzkoako kartzeletan bete nahi duten presoen eskaerak toki faltagatik. Egoera horrek lekuz aldatzeko aukera mugatzen duela esan du Artolazabalek eta 8 euskal presori eragin diela. Urtebetean Jaurlaritzak atzera bota ditu 220 presoen gerturatze eskaerak eta beste 178 baimendu ditu. Horetatik 81 euskal presoei dagozkie. Eta gaizaldatuta Enobusa, bueltan da Arabako Errioxa ezagutzeko ekimena. Azaroaren 26tik apirilera arte, Gasteiztik eta Bilbotik 6 irteera programatu dira Arabako Errioxara. Upategi, Wine Taberna hiriburuak eta zenbait gune turistiko bizitatuko dira ekimen honi esker. Enobusa bidaia guztietan goizeko 9:00 irtengo da Bilbotik, ondoren Gasteizen bidaiari gehiago hartuko ditu eta arratsaldean izango da bueltan. Arabako Errioxako ardoaren ibilbideak Enobusa ekimena sustatu du Arabako Foru Aldundiaren babesarekin. Azaroaren 26an izango da lehenengo irteera eta apirilera arte 5 irteera gehiago egingo dira. Irteera bakoitzak ibilbide zehatz bat egingo du. Besteak beste, Bastida, Nabarita, Zeltziego eta Guardia bizitatuko dira. Izan ere, leku bakoitzeko upategiak eta Wine Tabernak ere bizitatuko dira. Ekimen honen helburua da Arabako Errioxa ezagutzera gonbidatzea. Horretarako irteera bakoitza desberdina izango da eta zenbait leku zeharkatuko dituzte bizitariek. Un proyecto turístico que brinda a alaveses y alavesas y también a los vizcaínos y vizcaínas y también otros visitantes a la oportunidad de conocer Rioja Alavesa de una forma diferente y de una forma especial. Irteerek ordutegi bera izango dute beti.
Goizeko 9:00 enobusa Bilbotik irtengo da. Gasteizen bizitari gehiago hartuko ditu eta Arabako Errioxatik arratsaldean bueltatuko dira. Pasadeen ostiralean Guardia Zibilak Baztango alkateak kuartelera ditu zituen eta jakinarazi zien 2 eguneko epean bertan behera utzi behar zituztela azaroaren 20 deituak zituzten galdeketak. Erdizko eremuan Magnesitas Navarras enpresak egin nahi duen meategia dela eta igandean herri batzarrak egingo dituzte. Entzun dezagun Joseba Otondo Baztango alkatea. Eta jakinarazpen horretan errantzien galdeketa egitea debekatzen zuela. Horretarako aldi berean 2 egun ematen zituen, herritako alkateek erabaki bat hartu zezaten eta Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariari beren erabakiaren berri, alkateen erabakiaren berri eman ziezaioten. Orduan asteburua bizi-bizia izan da, eta atzo azkenean herritako alkateek erabaki zuten hilendean azaroaren 20an herri guztietan herritako batzarrak egitea eta hilende arratsaldean berriz elkarretaratze handi bat antolatzea Elizondon eta aldi berean hortzilarerako Baztango batzar nagusia biltzea eta hortarako batzar nagusiaren ezohiko bilkura bat eskatzea. Elta kultur arloan Ni ez naiz Mikel Laboa komikia sortu dute Unai Iturriagak, Arkaitz Kanok eta Joseba Larretxek eta ohiko biografia bat egin beharrean arriskuak hartzearen alde egin dute egileek. Batzutan erraza da banatzea nork egiten duen gidoilari lana eta nork egiten dituen marrazkiak, baina esango nuke kasu honetan argi dago marrazkiak nork egin dituen, baina gidoilari lana, esango nuke lan konpartitu bat ere izan dela, neurri bat ere. Izan da bidean edo eraikitzen joan den proiektu bat denbora eman digulako aukera hori eta katedrarrak eman digulako margen hori eta konfidantza hori. Badakigu Mikelen figura abarka ezina dela, ez dago denen gustu egiteri bakoitza bat oka bere Mikel Laboa, baina uste dut hemen islatzen saiatu garen Mikel Laboa guzti ona ere izan daitekela. Eta hemen agertzen den Mikel Laboa ez zegoela kontatu. Laboaren konturik insolitoenetako bat da, bere kantu bat berbera, txoria aipatzeagatik ezagunena. Berdin kantatu daitekeela ezkontza batean, edo bileta batean, edo futbol estadio batean, edo xuxurla batean, edo zehazka kanta gixara, edo euforia parranda zale batean. Hori oso gauza arraroa, bitxia, behin gertatzen. Horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Lerroburuetan esan bezala, Nafarroako lankideek geroa Baiko Maria Solanarekin egon dira eta elkarrizketa horrekin utziko zaituztegu. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena, guztiak eta gehiago 11.eus atarian. Bihar arte. Uste dut zalantzik gabe oso aurkikuntza importantea badela, arkeologikoki eta azken batez gure historian aurrera egiteko eta atzera egiten da beti aurrera, atzera begiratuta, ikusita eta errebisatuta eta ahaztu gabe nortzu garen eta nondik gatozen eta hori oinarrizko eta funtsezko urratsa da. Urrats horretan aurrera pausua badela zalantzik gabe. Ez du argitara ematen edo frogatzen euskaraz hitz egiten zenik. Edo ez hori bakarrik, baizik eta euskaraz idazten zela. Nik uste dut hori garrantzitsuagoa dela oraindik eta alfabetizatuta zeudela gainera hemen gure inguruan Iruñerrian hemen oso gertutik, hemendik oso gertu bizi ziren emakume eta gizonezko horiek. Orduan nik uste dut aurkikuntza honek baduela bere biziko balioa horregatik eta beste gauza askorengatik egun hauetan bada sorte bat askin batez, ez? Entzun eta irakurri ahal izan ditugu aditu askoren iritziak, baita ere garrantzia eta pisuak kendu nahi dioten adituen iritziak eta horiek ere ez ditugu bistatik galdu behar.
Izan ere, argudio horiek baliatuko baitituzte, nahi baldin badugu, eta horretan tematuta gaude, eta jarraituko dugu saiatzen, Euskarak egun Nafarroan duen estatusa aldatu, justo, orain irulegiko esku horri balioa kendu nahi dioten horiek mandako argudioak baliatuko dituzte eragozpenak eta justo estatus hori aldatzearen kontra agertuko direnak, ez? Horregatik importantea da, bereziki horiek irakurtzea eta horiek ezagutzea. Baina bestetik ere, argi dago horrek bakarrik ez digula lagunduko estatusa aldatzen. Indartsuago gara gaur, atzo ginena baino, argumentalki. Ze identitarioki indartsu gentozen eta indartsu daramagu urte asko. Eta euskaldunak hemen jaioak eta euskara bera hemen hazia dela, hemen diot Nafarroan eta Nafarroaren muina den Iruñerri honetan argi geneukan asko bagara. Eta hori orain esatea gain badaukagun nola frogatu. Ze azken batez, hau da, hainbestetan esaten dela la carga de la prueba, beti guregan egon da. Ez guk esaten genuena ukatzen zutenengan. Beraiek ez dute frogatu behar izan inoiz ezerrez. Diot, espainolek eta hain justo Nafarroa espainol hori defendatu izan duten eta defendatzen duten horiek guztiek. Horiek inoiz ere ez dute jarri behar izan frogarik mai gainean. Eta gainontzekoei egokitu zaigu abertzaleoi eta euskaltzaleoi oroar egokitu izan zaigu orain arte, frogan pisu hori jarri behar izatea mai gainean bato. Hortze duzu, mai gaineratutako esku hori. Bueno, parlamentuan buru den presidenteak agertu dio atzekimendua eta bere izena horretan eman du, hartu ditu euskaraldiko eragile eta sustatzaileak parlamentuan ere bai, eta gero zabaldu zitzaigun parlamentuko gainontzeko orori, ez bakarri parlamentarioi baizik eta langile guztiei ere bai, eta parlamentua osatzen dugun pertsona guztiei, atzikimendua agertu alizatea argazki horretan parte hartuz ere bai, ez? Eta horretan elkartu ginen, ahal izan genuenok eta nahi izan genuenok. Asko falta izan ziren. Baina ez ginen hain gutxi. Bagaude eta bagara. Eta ez bakarri parlamentarien artean. Baita ere, etxean lanean, etxean parlamentuan, lanean dabiltzan non artean ere bai, gaude euskaldun mordoa eta ez bakarrik euskaldunak, baizik eta euskaltzaleak. Ze hor baziren euskaldunak ez direnak, baina euskaltzaleak badirenak eta horiek bere biziko garrantzia eta pisua dute ere bai honetan aurrera egin ahal izateko. Eta horietako asko elkartu zitzaizkigun inguratu galdetzera ere bai, oraindik badan orkestakien esku hartu alduen edo ez, edo dagokion edo ez, edo ze formatan, eta horretan pedagogia egitea tokatzen zaigu den hori ere bai, eta beldurra galtzen laguntzea eta horiek bultzatzea, ez? Alternantzia hori ez legoke gaizki, Barkosen gobernu batetik gatoz, eta Barkosen gobernu batera joan behar dugula konbentzituta gaude. Ikusita ere gehiago nolakoa izan den politikoki legealdi hau, zertan gabiltzan eta zer arazo izan ditugun, argi dago. Ez dela nahikoa denok, diot aurrerakoien artean, indar aurrerakoien artean gauden guztiok bat egitea gobernu baten inguruan baizik eta gobernu hori edo horretan hobesan da zeintzuk diren gehiengoa horrek ere badauka bere importantzia, bere garrantzia. Horregatik guk defendatzen dugu zeinen garrantzitsua den geroa bai indartsu bat egotea gobernuan izan ere, gero eta indartsuago bagara, gero eta irmokiago edo irmoki defendatu ahal izanen dugu gure ADN-ean edo gure programatan, sikiera, jasota dagoena, ez? Hori defendatu dugu hasieratik. Guk gobernua osatzerako garaian, uste dut eskuzabaltasuna erakutsi genuela, bereziki Barkos presidentak. Uste dut aitortu izana, PSOEk, Nafarroako Alderdi Sozialistak, bazaukala, geroa baik baino indar gehiago, 2 jarleku gehiago, 2, besterik ez.
Eta horrek ematen ziola legitimidade nahikoa Txibiteri presidenta izateko, guk hori onartu genuen, eta hola onartu genion, eta horrela egin genuen. Baina agerikoa izan da, berak daukan indarra baino gehiago duenaren erakustaldia egin nahi izan duela, eta akaso guk horretan ez diogu behar bezain indartzu geldiarazi. Diot, nire iritzi pertsonala da. Nik izan ditut liskarra handia gobernu honekin eta gobernu honetako sozialisten artean dauden hainbat personakin. Eta ez zait gustatzen egin duten politika zentzu horretan. Alde bakarrekotasunez gehiegitan jokatu dutela salatu izan dugu eta ez dutela ongi edo behar bezala ulertu zer den koalizio gobernu bat. Eta guretzako oso importantea da hori, ze Nafarroa anitza da. Eta Nafar anitz horren gobernu anitz bat behar dugu osatu. Eta gobernu anitz batek denak bildu behar ditu bere baitan. Eta ez bakarri bildu, baizik eta hori ele bai kanpora begira islatu. Eta gobernu baten buru den presidentak aniztasun horren isla izan behar du. Eta zoritzarrez eta orain egun gutxi ikusi genuenez, ez da horrela. Askotan jokatu izan du eta jarraitzen du jokatzen alderdi sozialistan idazkari nagusia bezala eta ez Nafar guztion presidenta bezala. Orduan, naiz eta konforme gauden gobernuan oso orokorrean egiten ari diren gauzekin, diot badaela kutsu aurrerakoi bat eta politika sozialetan indarra jartzen jarraitzen dugula eta aurrekontu sozialak defendatzen jarraitzen dugula eta bar, horrekin uste dugu ez dela nahikoa. Eta Barkosek berak esan zuen aurrekoan, el sí por el sí horrek ez dauka zentzurik. Antzeko zerbait ez da, diot alternantzia horretan ere bai, izan genuen Aziron, Maia itzuli zen, eta aia posible ote den itzultzea Aziron. Bueno, horretan guk ez daukagu zalantzarik. Gauden egoeran egonda, geroa bain gure apustua da alik eta indar gehienekin, ere babestea Iruñerako gobernu aurrerakoi bat. Ezkertiarra, abertzalea aldelik, eta horretan nik uste dut zalantzarik ez dagoela egin beharko ditugula batu gure indarrak eta batu horren alde, beti egin izan dugu. Egon ginen babesten aurreko legealdian Azironen gobernua, uste dut oso modu zintzoan eta azken txampan gainera oso modu konprometituan eta arduratik eta hartuta ardura berezia horretan. Eta geroa bairen asmoa hori da. Orain arte izan dugun berbera, gure konpromisoa bere horretan darrai, konpromiso horrek hemen geroa bain eta etxe honetan sinatutako jendartearen ganako konpromiso hori darrai, berdin. Horrek egiten digu, aurrera jarraitzen laguntzen digu egunez egun eta oso markatuta daude zeintzuk diren gure lehentasunak, zeintzuk gure politika egiteko moduak eta zeintzuk gure helburuak. Eta horretan bat egiten dugu toki guztietan. Ez dago alderik. Geroa baik egiten duen politikan zer dakin gobernuan edo Iruñean alderdi sozialistarekin gertatzen da. Ez da gauza bera inondik ere gobernuan egiten duen politika edo eta Iruñeko udalean egiten duena, edo Eguesen, edo Burlatan, edo Barainainen. Eta salatu izan dugu, orain gutxi ere bai, nik salatzen nuen hori horremizikloan tribunan. Zinezgarritasuna galtzen du, eta indarra ere bai, Txibiteren deklarazio horrek, baldin eta bakarrik balio badu bere gobernurako eta bere jarlekurako. Ze handik oso gertu, ikusi izan duguna da, agur Aziron agur, alderdi sozialistak ze papera jokatu duen Iruñerriko hainbat udal importanteetan eskuinari atea irekitze aldera. Desde luego, guretzako inoiz ez da izan hori bidea, eta ez da izanen. Eta ez dugu onartuko ez gurekiko, ez da ere beste inorekiko. Eta guk pairatu izan dugu horrelako jasarpena udal askoetan eta hainbat kasuetan. Ez bakarrik batzuengandik, beste batzuengandik ere bai, eta badakigu zer den hori jasatea. Eta iruditzen zaigu demokrazian kontra egiten duela talka, baino aurrez aurre. Eta ez ditugu ontzat emango horrelako jarrerak inoiz, eta inoren kontra. Hori esan da,
Bira, lehen aipatzen nuen, ez dudala ulertzen nolatan hainbat indarrek defendatzen dituzten jarrera batzuk toki batzuetan eta beste batzuk beste batzuetan. Eta esaterako erdizen honekin, ari naizela ikusten batzuen jarrera besteena, diskurso batzu beste batzuenak, faltan bota dut esaterako Esteribarren, ze ez da bakarrik erdiz Baztango proiektu bat. Are gehiago, Esteribarri dagokio Bazka zonalde horretatik gehiena. Eta egun, Esteribarren, alkatetzan dago EH Bildu. Egon naiz bilatzen eta entzuten, eta ez dut ikusi, entzun, irakurri, hango EH Bilduren jarrerarik, kontrakorik, alegia, inon, orduan ez dut ulertzen ahal, Baztanen kriston zutea piztu, bere iritzia bestelakoa bada, ematen duen edozeinaren kontra jo, ta fuego, egin, eta haizu, Esteribarren, nik ez dut iritzirik entzun Esteribarre udalan EH Bildurena. Orduan, zein da kontua? Igual kontra dago, bino ez da gertu. Orduan, nahi genuke jakin eta ikusi ere bai, horko horiek zer dioten. Zebertan magna, bada eskualderako oso garrantzitsua. Eta ehundaka enplegu eman ditu eta ekarri ditu bertara urtetan. Eta dirudienez, nahiko aldekoak dira han eskualdean gehiengoak. Nik EH Bilduren baitan ez dakit. Bino eskualdean bai. Orduan, zer gertatzen da? Han bai eta beste aldean ez. Proiektua denontzako iguala da. Proiektu berbera da. Eta bakarrik batzuek daukate horren gaineko iritzia emateko eskumena. Eta besteek ez dakit ez dute iritzirik. Eta alderdi bezala edo koalizio bezala zein da jarrera. Aizu, gauzak kargi. Enpresa badago, proiektu batekin ibili dira bertan, bertatik bertara saltzen nondik norakoak, eta egin dituzte eskaera batzuk, protokolo, lege, araudi eta bestelako guztiak ezarrita eman da baimen bat, zergatik egin behar zaio horri uko. Baztango batzuek ala nahi dutelako, bakarri beraien interesan kontra dijoalako, beraiek direlako interes hori defendatzeko legitimatuak dauden bakarrak, ez da ulertzen ahal. Guk argi daukagu, gero eta autogobernu handiago batekin, burujabetza handiago batekin eta burujabetzaren eskutik, helduko garela gure errealidadea beste modu egokiago, eraginkorrago, emankorrago batean kudeatzera. Orduan, iruditzen zaigu horretan aurrera egin behar dugula. Baina horretan, euskararekin gertatzen den bezala, berriz ere ikusi eta frogatu ahal izan dugu orain gutxi, Nafarroako parlamentuan ez dakagula nahiko indarrik eta ez ditugula behar diren boto guztiak. Eta zer gertatu da? Alderdi sozialistak duela urtebete egin zuela unzi ez no, horrelako bai, baino ez, baino ikusiko dugu eta ez dakiz zer eta erdi perfilez jarri zen, maigaineratu genuenean Lorafna 40 urte eta gero errebisatu behar dela. Eta foru hobekuntzari heldu behar zaiola beste behin ere. Eta horretan sakondu behar dugula. Eta eskumenak daudenak errebisatu, etorri ez direnak erreklamatu, eta berriak barneratu eta gure egin behar ditugula. Eta hori guztia zaritu ginenean orain urtebete, esan bezala zoe jarri zen de perfil. Eta aurten, ja, lotzi gabe, aurpegia eman du, baino bere aurpegirik zakarrena. Eta autogobernua benetan ez duena defendatzeko asmorik erakutsi digu beste behin. Eta horrek amorrua ematen den niri. Ze gaude defendatzen, zeinen importantea den Nafarrontzako, Nafarroaren garapenentzako eta aurrera egin ahal izateko berme osoz eta eskubide guztiak errespetatuta ahalik eta eskumen gehien izatea, kontatzen digute zenbat lan egiten duten Madrilen defendatzea aldera hori bera eta esaterako trafikoarekin gertatzen ari dena ikusita, zenbat ari diren borrokatzenan guretzako eskumena lortze aldera baldintziko berenetan, eta bien bitartean uko egiten diote
errebisatzeari 40 urte eta gero, lorabena. Ez dauka zentzurik horrein. Eta ziurrenera horren kontura ere oso agerian gelditu dira alderdi sozialistaren konplejuak eta alderdi sozialistaren beldurrak. Eta hauteskunde kanpainaren gertutasuna ere bai. Baina beraiek esan da, Duela urte bete bai, orain hain gertu daudela hauteskundeak ez. Ze horrek, zipristinduko luke, baina zarrerako, debatea, eztabaida eta elitzateke ginen behar bezain eztabaida pausatu eta dotore bat, ez? Guri berdin zaigu ez bada oso dotorea. Izatearekin benetakoa, eraginkorra eta adituen eskutik nahikoa. Ponentzia hori beharrezkoa da. Nafarroak aurrera egin behar badu berme osoz. Bino ez dakit sikiera planteatu den kentzea. Diot, daramago astebete hitz egiten honen inguruan eta nik oraindik ez dakat argi zein den eztabaida. Ze hau abiatu zen, entzun genuenean Yolanda Díaz hemen esaten, atzera botako duela, Uharteri eman zitzaion errekonozimendu bat. Adela, la medalla al mérito del trabajo Franco garaian, diktaduran garaian Frankok emandakoa. Eta hortik, beste debate bat abiatu da, kenduko den edo ez den kenduko, hemen Barzinak eman zuen urrezko domina. Bino ez dakit kentze aldera maigaineratu den proposamenik zikera. Orduan, nik eta Geroa Bairen izenean, esan izan dut, egun hauetan, Díaz ministrak egin badu hori izanen dela hala egoki iruditu zaiolako eta errespetu osoz tratatu behar dugula hori. Zalantzik balego eta inork ez badu argi zer dela eta egin den eskatu dezala espedientea. Eta espedientea ikusita oraindik ere uste badu ez dagoela nahiko motiborik kentzeko domina hori, ez dakit elegiterik egin daiteken. Ze, entzun dugu, haremos alegaziones, baina ez dakit elegiteak egiteko eperik ere badagoen. Nik uste dut hori badela ministraren eskumen bat, eta badela behin betiko erabaki bat. Ez behin behinekoa eta orain ireikitzen dugu epe bat alegazioak egiteko. Nik uste dut, diot, igual ez dugu ongi ulertu. Baina hori batetik. Hori nahasi egin nahi izan da, Nafarroan eman zen domina horrekin. Eta hemen ubnak egindako nomenklatorrarekin. Nik bere momentuan gogoratzen dut nola ekarri ziguten ere horren berri. Komunikabideetatik entzuna eta beste toki askotatik gurera, eztabaidara pasa den legealdian. Eta guk defendatu izan dugu, han bazen komisio bat lehenengoz historian, ze orain ari gara Madrilen onartu dela lege hori, baina Nafarroak pasaden legealdian aurrera pausoa eman zuela, horretaz ezer gutxi hitz egiten dute. Eta ez zai interesatzen hori nabarmentzea. Baina horri esker, eta behingoz memoria behar bezala trastatzen hasi zenetik aldaketaren gobernuaren eskutik, horri esker daukagu egun daukaguna, eta daukagun legea eta ditugun abantaiak. Eta daukagun nomenklatorra ere bai. Eta uste du ja hasi dela argitzen, baina nomenklatorra hori egin zuten ikertzaileen eskutik 11 izen jarri ziren mahai gainean. Asko eta asko eta asko. Eta horietatik batzuk igorri ziren batzordera eta batzordeak batzuk tratatu zituen provisionalki zerrenda bat osatuz. Defendatu izan dugu, biktimen artean zoritzarrez zerrendak zabalik daude. Eta egunetik egunera gero eta gehiago. Frankismoaren gero eta biktima gehiago dago. Eta zerrenda horiek behin-behinekoak dira zoritzarrez. Biktimarioen inguruan berdin. Eta ez dago ezer itxita. Eta bizirik dauden zerrendak dira. Baita simboloenak ere bai. Eta gertzen ari dira. Aurrekoan, Navarrasumako batek jakin arazi zidan, aizu, zuen udal batean bada oraindik ere ikur bat, eskerrik asko abizua emateagatik. Berandu baino lehen, alkateari eskatuko diogu, eta egin diogu, eskaera eta bilatu dezala non dagoen ikurra eta kendu dezala, legeak agintzen duen bezala. Hori da egin behar dena, eta zintzotasun estratatu. Bien bitartean zer ikusten dugu?
Nafarroako gobernuko bozeramaila entzuten nuen aurrekoan, esaten domina eman zela urrezkoa beste motibo batzuengatik eta oso ongi emana zegoenaren iritzia nonbait ematen. Bira, geroa bai bezala, ari gara egun hauetan gogoratzen. Kontra agertu ginela urrezko domina hori ematearen une horretan. Ez ginen bertan izan. Uko egin genion gonbidapenari eta ez genuen parte hartu domina emate saio horretan. Transizio ekologikoa eta digitalaren inguruko proposamen oso zabala ekarri genuen aurrekoan osoko bilkurara, eta horretaz gainera esan genuen kapitulo aparte merezi zuela edo tratamendu oso bestelako bat eta partikularra merezi zuela agentziak. Tematuta gaude gai horrekin, eta konbentzituta horrelako agentzia energetiko bat izateak dituen onurak argi ditugu. Eta uste dugu Nafarroak eduki dezakela horrelako agentzia bat, eta merezi duela horrelako agentzia bat, eta horrelako agentzi batek egin dezakela hemen lagundu aurrera egiten tranzizio energetiko horretan. Publikotik, administraziotik, eta kudeaketa garden, eta publiko batetik. Eta nahi dugu horrela izan dadila. Barkosek berak azaldu zuen ez dagoela adostasunik gobernuko kideen artean. Eta hor da bila alderdi sozialistak ez duela onartu nahi proposatzen ari zaion eredua. Baina harritzekoa da, ze esaterako Errioxan, ez dela Euskal Autonomia Erkidegoan, Errioxan horrelako agentzia batekin daude, bino jota fuego eta gobernutik bertatik sustatzen, bultzatzen eta defendatzen. Eta sozialistak dira ere bai. Orduan, ez dugu ulertzen. Iruditzen zaigu oso proposamen sozialista dela. Eta aldiz, alderdi sozialistaren jarrera ez dela behar bezain sozialista. Orduan, hori salatu dugu, hori egin diogu, leporatu, nola baita ere, ahalik eta zentzu positiboenean, zen nahi dugu gurera ekarri alderdi sozialista zentzu horretan. Zentzaigu ereduaz ari bagada, egun dagoena aldatu behar bada, eta horretan transitatu behar badugu, eta egin behar badugu transizio ekologiko, energetiko, digital, jasangarri bat, ezinbestekoa dela ekonomia zirkularra hitz egitea. Nik uste dut Nafarroak ere baduela horretan tradizio handia, ez da orain asmatzen ari garen zerbait, badira bereziki gobernutikat, instituzioetatikat eragile ugari horretan lanean dabiltzanak gure lurralde honetan, eta hain zuzen ere, hoiei eskua luzatu egin zaie, eta hoiengandik jaso egin den horrekin, orain bai gobernutik eta politika publikoetatik hartu da konpromiso irmo hori, sustatzearena ekonomia zirkularra iruditzen zaigulako, badela hori bidea eta ez beste bat, ibili ahal izateko tranzizio horretan ibili behar den bidea. Jasangarria, medioambientalki, sozialki, ekonomikoki, horrek jasotzen dituelako eta bere horretan biltzen dituelako ezaugarri horiek guztiak. Atzetik dator eta izan ditugu horrelako kapitulo gehiago eta uste dut beste modu batera tratatuak izan direla, diot. Zuhiltzaileek badute arrazoi handia eskatzen duten horretan, eta seguru aski eskari hori ongi aztertuta egonen dira gauza batzuk egiten aldirenak berandu baino lehen, beste batzuk egiten aldirenak epe ertainera edo epe luzera begira, eta beste batzuk seguruenera egingo ezin direnak ez behintzat momentuz. Baina horretarako, aztertzeko eta erabakitzeko zeintzuk diren egingarriago eta noiz eta kronograma bat esartze aldera, egin behar den lehenengo gauza da jarri eta negoziatu. Eta hartu hoiek eta entzun. Eta behin entzun eta gero, ahal bada beraiekin batera, eztabaidatuta, akordio bat lortu. Frogatu egin dugula, azken urteotan bereziki, zeinen importantea den, ahalik eta buru jabetasun handiena edukitzea. Subiranotasuna elikatzeko, energia edukitzeko, sortzeko eta kudeatzeko, eta subiranotasuna ere bai gainontzeko politika guztientzako.
Uste dugu gertutik egin behar dugula lan, bertatik bertara, eta hemen lokalatik globalera, eta ez alderantziz. Eta uste dugu, eta hori horrela defendatu izan dugu, sortu ginen momentutik bertatik, eta aurretik ere bai, bertan lanean dihardugunok baditugulako bestelako esperientzia politika batzuk aurretik ere, beti defendatu izan dugu hori. Zeinen importantea den autogobernu sendo bat edukitzea, guk erabaki ahal izateko gure etorkizuna. Hemendik eta gure artean. Eta Madrildik ahalik eta independientenen izateko. Eta estatuko gobernuan gandik ahalik eta independentzia gehien eduki ahal izateko. Askotan, eta hori datu bat da, ez da iritzi bat, frogatu daiteken datua da, Nafarroak erakutsi duelako askoz ere aurrerakoiago, eta askoz ere vanguardizago, eta askoz ere zintzoago badela bere herritarrekiko eta bere politikekiko. Madril baino, estatua baino. Eta aurretik dijoala, eta Nafarroak egin dituen hainbat legek hori kontatu digute. Eman ditugula aurrera pauso handiagoak estatuak baino. Eta gero dator estatua gu geldiaraztera zesta polita. Beraiek atzerago gelditzea. Azken batez hori da. Erresiduen legearekin eta beste hainbat legerekin hori gelditu da agerian. Eta beraiek esan arte ezin dugula behar bezain beste aurreratu gure etorkizunera begira, ez? Horrek ez dauka zentzurik. Baldin badaukagu eskumena, egin behar dugu erabili. Ez baldin badaukagu, egin behar dugu aldarrikatu. Eta behin lortu eta gero, egin behar dugu erabili. Eta bietan ere bai egin behar da erabili, Nafar jendartearen onura bilatze aldera. Eta oro har Nafarroa, bere onera ekartze aldera, hainbat kasutan, eta kasu guztietan, etorkizunera begira, aurrera egin ahal izateko norabide horretan. Norabide aurrerakoi, eskertiar, sozialki, ekilibratua eta justoagoa den horretan. Eta jakina, etorkizun abertzaleago eta euskaltzaleago baten gana eramango gaituen eskumena behar dugu ere bai, ez? Eta autogobernua horretarako baliatu behar dugu ere bai, zalantzi gabe. Are gehiago orain, eskuak kontatu digunean, nondik gatozen baten batek zalantza bazuen orain ja gutxiago eduke dezake. Horrek erakutsiko digu bidea.